Bueno, eskola ibiltarize antolatzen hilabete batzuk edo ibili gara. Hau antolatzeko talde motorra edo deitsutzauna sortu genuen, orain dela hilabete batzuk. Eta aurreko urtien modun, aurten begarrantzize emondotzau eskola ibiltarize kokatuko dan edo kokatu dan eskualdeko militantiek, ertainek horren antolakuntzan parte hartziari eta holan osatu da talde hori ondala hile batzutatik ona. Eta gero egitaragoari dagokizunez, orokorrien esateko goizetan ibilbideak egin doguz, 4 herri zeharkatu doguz, Lekitxo, Aulesti, Munitibar eta Gernika, eta hori goizetan egin doguz ibilbideak. Eta gero arratzaldien hitzaldizek eta tailerrak egondiz. Hitzaldizetara gonbidatu dugu zen kidiek berba indozkue langileen autodefentzien beharraz, genero hauzizaz eta kultura militante sozialistiaz. Eta tailerrak, hainbat tailerre handiz, okupazioie, analizi koiunturalak eta plangintzak, komunikazioie, agitazioie eta propagandie, eta beste asko. Urte batzutan zier eskola ibiltarizen ekimena galdute edo egon zan, apur bat parte hartze murritzau hasi zalako egoten eta eskatze antolakuntzarako gaitasunik ez zeuelako momentu horretan. Eta aurreko urtien berrartu zan ekimena, antolakuntza gaitasun nahikue euela ikusi zalako eta hori aurreko urtien barriro berrartu zen, ikuste zalako ikasle mugimenduen jardun politikuek udan 2 hilabetetan daukon eten hori ez eoteko modu bat zala eta hezkuntza iraultzaileen sakontzeko aukeri emote bala. Beraz, potentzialidade nagusize edo daukona ekimen honek kultura militantie egonkortzie da eta apur bat ez izetie bakarrik ikasturtien zierreindako ikasturteko borroken eten bat ez izeteko udie eta horrek jarraipen eukitzeko eta orokorrien militantzi kulturie egonkortzeko eta jarraikortasun bat eukitzeko aukera bat emoten da bela. Berrikuntzari dagokizunez edo aurten nabaritzu dela prozesu sozialistako beste eragile batzun presentzize eskola ibiltarizen, esaterako Itaia eta unibertsitateko indar batasune, UIB, eta jarraipena itzen ibili dela gedar langile kasetie. Eta hori bada erakusgarri bat, prozesu sozialisti bera loratzen da bienena edo, apur bat testu inguruen erakusgarri izen da, aurtengo berrikuntza hori. Eta beste alde batetik aurten eztabaida bat mahai gaineratu gendun, antolakuntzan ibili ginenien jai ereduen inguruen edo. Eta apur bat aurten garrantzi nagusize edo zentralidadie eduki politikuari emon nahi izen zau. Eta apur bat jai kapitalistie birproduzitzie saieste aldera eta desfase kulturan oinarritutako ospakizunek eta saieste aldera ospakizune edo jaize apur bat banatu egin dugu egunetan zier. Eta izen biherrin azkan egunien jai handi bat eta hori apur bat aisialdi eskaintzie egun guztizetan zier banatu dugu. Eta azken egunien egongo dela ospakizunerako tarti eta hori, baina ordutegi aldetik eta nahiko neurtu egin dugu hori, apur bat esan duten hori saieste aldera.
Bueno, autoziketa iraultzailea eta jarrera sozialistaz mintzo garenean, orokorrean, hainbat hausnarketatik abiatutako kontzeptuak dira esan dezakegu ez. Alde batetik ulertzen dugu, gaur egun hezkuntza burgesak eskaintzen dugun formakuntza, bai ideologiko, tekniko edo inkluso kulturala, nolabait horren ordez, eskola bitarian bestelako formakuntza bat bultzatu behar genuela. Hau da, kasu honetan, prozesu sozialista elikatuko zuen formakuntza bultzatu behar genuela. Horrek esan nahi du, gaur egun burgesiaren kontrol mekanismoetatik abiatutako formakuntza bat mahaigaineratu behar genuela, ez? Eta iruditu zitzaigun eskola biltaria abagune ona zela horrelako formakuntza bat eskaintzeko. Eta bertan nolabait, gaur egungo testuinguruari dagokionez, ez, ulertzen dugu nolabait, langileriak bere defentsa faseari dagokionez, garrantzitsua dela ere nolabait langileriak eta batez ere hezkuntzako esparruan, ikasleek kasu honetan formakuntza tekniko, politiko eta teoriko bat eskuratzea, beti ere prozesu sozialista elikatuko duena, eta nik uste dut eskola bitariak edizio honetan plazaratu duen edukiak horretarako balio izan duela, ez? Eta beste alde batetik ere inportantea da jarrera sozialista horretan edo sakontzea, izan ere militantzia kulturaren alorrean ere aurrerapen handiak eman dira eskola biltari honetan. Eta ulertzen dugu orokorrean eduki hori edo plazaratzen lagundu duten hainbat mahai inguru, tailer eta hitzaldi egon direla. Besteak beste aisialdirako tartea ere izan da eskola bitarian. Hau da, jarrera sozialista horretan edo militantzia kultura horretan sakontzeko aukera eman diguna. Eta aurretik arazik aipatu dituen hitzaldi eta tailerren bidez edo, uste dugu lortu dugula gure etorkizuneko erronketako bat dena bultzatzea, ez? Hau da, benetan langileriaren interesetako eta beharrei erantzuten dien eskola sortzea, ez? Alde batetik esan dezakegu orokorrean antolakuntzatik bete ditugula aurreikusitako helburuak, hau da alde batetik aurretik esandako formakuntza sozialista horretan sakontzearen helburu hori edo lortu dugula esan dezakegu, ikasleen mugimenduak eta bertaratu diren kideek orokorrean jakintza espresio ezberdinak ikasi eta barneratu dituztelako eta jakintza konkretuak ikasi dituztelako etorkizunean euren ezigunetan eta lan egiteko. Beste alde batetik ere, beste helburuetako bat zen gure militantzia propioa zaintzea eta gure artean bai zeuden gatazka emozional, psikologiko eta abarrak zaintzea. Eta uste dugu hori ere lortu dugula, non espazio seguru bat izan den guretzat, konfiantzazkoa eta humiltasuna zaintza eta elkartasuna izan ditugu oinarri une oro. Eta beste aspektuetako bat da ere eskola bitariarena jende asko biltzen da bertan, ikasleen mugimendukoa, toki ezberdinetakoak, Euskal Herri osotik etorritako jendea, eta uste dugu inportantea dela ere komunitate politiko horren egonkortzea mantentzea, eta ezigun ezberdinetako ikasleak eta Euskal Herriko txoko ezberdinetako jendea elkar ezagutzea, beraien ideiak elkartrukatzea, ikasturte osoan egindako borrokak ere elkar banatzea eta orokorrean guztiok denetatik ikastea, ez?